Gaur egun inguruan ditugun adinekoen profila aurreko belaunaldietako adinekoen iruditik oso urruti dago. Gaur egun urteak betetzea norberaren azkunderako aukera da, izan edo egin nahi dena erabakitzekoa. Beste momentu batean egin ezin izan zena egiteko aukera, edo esperientzia berriak izatekoa. Adinekoek mundua ikusi nahi dute, munduak ikus ditzan. Horregatik aldarrikatzen dute haien lekua gizartean, familian eta komunitatean. Balio seguru direla badakite, beren ekarpenak errentagarritasun ordainezina sortzen dutela, gizartean, kulturan, emozioetan. Adinekoentzako zentro soziokulturalek garatzen dituzten programek Gasteizen zahartzen diren pertsonak aktibo izanik zahar daitezen dute helburu. Ia 20 urte eman dituzte jada ekipamendu horien barruan zein kanpoan burutzen diren proposamenak gauzatzen, adinekoen zein profesionalen arteko lankidetzari esker. Azpimarratzeko dira parte hartze eredu berriak ezartzean sortu ziren batzordeak. Batzorde horiek osatzen dituztenak, eskuzabaltasunez eta konpromisoz, zentro horien dinamikaren alde haundi baten kudeak eta gogoz burutzen duten gizon eta emakumeak dira, beste batzuentzako laguntza eta eredu direnak. Hirurogei urte baino gehiago badituzu, hemen duzu bide irekia. Zuk nahi bezain luze eta zabal. Zure zain gaude, arez da zu parte.